Munduko herri guztiek beren buruaren jabe izateko eta beren etorkizuna askatasunez erabakitzeko eskubidea dute, bertako herritarrek kultura, gizarte, ekonomia eta gainerako arloetan erabateko garapena lor dezaten. Halaxe aitortzen zaie herriei nazioarteko zuzenbideak auzi honetaz eman dituen adierazpen, arau eta lege ugarietan. Eskubideak gainera berezkoak dituzte norbanakoek eta herriek. Eskubideak ez ditu inork eman behar. Haien jabe denak hartu besterik ez dauka. Eta hala ez denean, legeak lege eta konstituzioak konstituzio, oinarrizko eta funtsezko eskubideen urraketa gertatu dela esan beharra dago zertu. Duela 2 urte, 2012ko irailaren 11an, Kataluniaren egunean, 1,5 milioi herritarrek kalera jo zuten beren herriaren independentzia eskatzeko asmoz. Iazko urtean, helburu berbera zutenari 400 kilometroko gizakatea osatu zuten herritar horiek, eta aurten, Katalunian bertan eta munduko hainbat tokitan bozkatzeko nahiaren eta garaipenaren adierazgarri erraldoia egingo dute, egin dugu hemen. Horretarako antolatu du ekitaldi hau sortu berria den Asamblea Nazional Katalanaren Euskal Herriko Biltzarrak Zenbargara elkartearen laguntzaz. Eta horretarako batu gara hemen gauden lagun katalan eta euskaldunak. Hitz laburrez esan da, gure herriek independentziarako bidean beste urrats bat eman dezaten.